Igor de la Cuadra, honezker heldurtuta egongo zara zuri egingote dizkizudan, baina Orman Posterreko sortzailetako bat eta Souvenir antzezlanaren zuzendarietako bat ere bazara, eskerrik asko, arratsalde on etortzeagatik. Eta dira galdera erresak egin dituzuenak, baina erantzun beharrekoak. Eta horretarako gainera bidali dituzu 3 astronauta, praktikak edo egitera edo prestaketak egitera, beste planetara batera joan behar baldin badute, jakiteko hemendikara ze souvenir edo ze oroigarri eraman beharko genuken. Alaxe da. Eta zer eramango duten, hori ez diguzu esango, bestela spoilerra egitea litzatekelako, baina bide hori edo kezka horiek nola argitzen saiatzen diren, bai ez, hori azalduko diguzu ikuskizunean. Bai. Bai, beitu, irukote hau, haiek astronauta analogoak dira. Analogoak, nik esan duan bezala, gu ere paperean eta apuntatzen hiltzen garen bezala, astronauta hauek ere, analogoak dira, zeren, haiek simulakroen bidez irudikatzen dute eta entrenatzen dute bidai horren kezka guztiak eta beharrezko dituzten baliabide eta gaitasunak. Eta, bueno, beraz, kanpamendu bada, baina oso kanpamendu serioa. Serioa. Serioa da, seguru, ze aspaldiko partez, Orman Posterren orain arte oso antzerki kontzeptualean aritu zarete, ez da oso fisikoan, gorpuzkera landuz, koreografiak eta oraingoan, komediari ere keinu bat egiten diozue honekin. Bide berri bat ere ireki duzu zuek. Astronautek espaziorako bidea ireki duten bezala, zuek ere erabaki duzue komediari ere ateak ireki behar dizkiozuela. Egia da, beitu, iaz Donostizari irabazi genuen Antigona euskeraz egin genuen bertsioarekin, eta hor, tragedia bat izan arren, komediari ere bere tartea eman genion, eta hortik, horako klasiko batetik, gure asmoa zen leku ez ezagun batera bidaiatzera, eta hortik dator Souvenir. Sormen guztiz zerotik hasitako, gure elkarrizketa batetik abietutako ideia bat izan zen. Hasieran turismoa zen gure galdera, Euskal Herria hainbat gune... Kezka hori ere badagoen ez, dena turistaz beteta dagoen honekin, turisten masifikazioa ere badaukagun honekin, eta horrek gure eguneroko bizitzan ze ondorio duen. Eta nola eraldaltzen duen gure paisaia eta gure memoria ere, eta noraino turismoari lekua eman barri egun, nola, eta ari horretatik tiraka, zein izango zen turismo esperientzarik arrakastatzuna eta soroena, eta hortik konturatu ginen beste planeta batera bidaiatzea zela. Bakarren batzuk ala egiten dutela, ezta? Diru asko dutenek batez ere, ez delako bat ere merkea izaten, diru asko dutenek aukera hori badute, halako espaziontzi bateara igo, eta beste planeta batera joan, eta hori imaginatzen hasi zineten. Bai, hasi ginen jolasten eta horren inguruko hausnarketari ekiten ez, eta baziren hainbat gai, bat zen, desira hori nondi datorren, ia badago IESaren eta gure bizitza eta gure munduarekin neke eta horien asko erabiltzen den ekoansidadearen ondorioz bazan. Eta bestetik, esote dan ere daukagunako bizitza berriztu, bidaiatu, kolonizatzeko desira ere, topatu genuen bidean. Txikiak eratu zaigula ez, eta nola baitere behar dugula gehiago, eta beste planetak ere guretzat hartzea ez.